Zer da Bilbo Samurai? Bilbo Samurai niretzat izan da abentura liburua da, eta niretzat idaztea ere abentura izan da. Zu idazten aztentzean ideia batzuk dituzu, baina gero abilatzeakoan beti desbideratu egiten da, eta desbideratzean niretzat ere abentura izaten da jakitea ze etorriko da. Bilbo Samurai da nahi asko erakarri izan nagoen mundu bat, mundu posapokaliptiko, etengabeko burruka, bizitzeko, ulertzeko, sentitzeko, eta Bilboren nahia hori da, bere burua ulertu nahi du, eta oso ingurune zaila dauka. Orduan, sega bat dauka arma gisa, eta segarekin ibiliko da, defendatzen, eta ulertu nahi mundu hori, eta niretzat ere hori izan da, bere mundua ulertzeko aitzakia, eta nire mundua ere ulertzeko aitzakia. Eta gero, mozorro gisa edo, sentimenduek pisu handia daukate, mutiko txiki batekin dijoa, lagun baten semea, eta oso harreman politia sortzen da Bilbo Samurairen eta Xuriren artean, alde batetik da heldutasuna gehi gaztetxo baten ikuspegia, eta gaztetxo ez normala, mundu posapokaliptiko hartan mutazio asko egon dira, landareak eta aldatu dira, eta gizaki batzuk ere erdi monstro, erdi beste zerbait bihurtzen ari dira, eta Xuri olako zerbait da, diferentea da, beak ondik ez daki seguru zer da, baina ikusten du aldatzen ari dela, eta ulertu nahiko du aldaketa hori, eta gainaztu onartzen, eta Bilbok irakatsi nahiko dio hori onartzen, horri aurre egiten edo aprobetxatzen. Eta mundu horretan, abentura pilo bat biziko dituzte, hari nagusi bat dago, Bilbok bere anaia izan zen, berari irakatsi ziona, burruka egiten, bizitzen, bere anaia hiltzan, hiltzuten, Bilbok mendekatu nahiko du, baina ez daki nun dauden hiltzaileak, eta bila ibiliko da, eta bitartean abentura pilo bat biziko ditu, eta nik bizi izan ditut, eta espero etena da irakurleak ere bizitzea haiekin, eta ikistea, eta goxatzea, sentimenduak, eta dizkidetasuna, eta emakumeak, eta gizonak, eta saltsa asko agertzen da, eta nik asko goxatu dut, eta hori espero dut, antzemati, ez ema goxatu duten,